Kaixo Joseba, Jon naiz, Ziaboga tabernako langilea, eta hemen gaude Donosti erdialdean, Easo kalean, eta gure taberna erakutsiko dizuegu. Tabernako historia, bindela 56 urte hasi ziren, bikote bat izan zen, Bautiz eta Kontxi, eta baita darama eta Mari Jose 30 urte tabernan, eta nire dela 5 urte sartu nintzen lan egitera. Ostara izan daki guztia, aitak erakutsit, eta zukalean dakitera guztia Mari Jose erakutsi dit. Tabernantako pintxo ezagunena patata dia, platillo deitzen diogu honen. Platillo, por favor. Eta gero ere txampi plantxan egiten dugu eta mota ezberdinetako tortilla patatak. Tabernantako bezeroak gehien bat Donostiko jendea da, egia da denetatik dakagu, eta jendea etortzen da ezagutzea eta patata jatea. Hainbeste urte hemen famatu batzuk eduki ditugu, telesaiako aktore batzuk, eta ere bai abeslari batzuk etortzen dira, gehien bat La Oreja Ebangoko kideak etortzen dira, eta harremana desenteak agu haiekin. Orain gure pintxo famatu erakutsiko zen nola egiten diran, eta horretarako sukaldera joan behar dugu. Hementxe dakagu osagaiak, adibidez gatza, babatxuria eta perejila janaztua, eta patatak. Eta prozesua erresa da, lehenengo egosi, gero frijitu eta kaiolara. Kazolan botatzen dugu, gatz pizkaz bota, eta perejila gainetik. Bueltak eman, platiaren izena, bezeroak hasi ziren deitzen platilloa, bezeizteko patata brabak eta gureak, alajillo deitzen diela, eta horregatik hasi zen. Gure errezeta lehengo jabeak asmatu zuten, eta jabez jabe junda pasatzen, eta bakarrik Ziaboga tabernako lankileak badakigu nola egiten diren. Leheno ateratzen ziren platillo normal batzutan borobilak, eta orain dela 30 urte aldatu genuen, eta holako platertxotan jartzen dugu. Hau da gure platilloa, erresa eta goxoa, eta honengatik ezagutzen gaituzte Donostin eta hainbat lekuetan. Hau da gure platilloa, azkeneko ikutua bezorana da, kaiena pixka botatzea, eta hemen itxarongo dizuegu, eta hon egin.